Kaixo, gaurko hitza koloretsu da. Baldakizue txori bat dela? Bai, bere izena karnaba da. Bestela, koloretsuk esan nahi du, koloreen artean nabarmentzen den kolore bizia da. Ze polite, hori entzutean bururatzen zait argitasuna. Eta noski, alaitasuna. Ni oso koloretsuenago ez da. Eta hau kentzen badek? Orain hobeto. Rosa, fuksi. Eta hau kentzen badek? Berde, sagarra. Eta hau kentzen badet? Orain bai koloretsunago. Orain, zapatak. Buruan zapitxo bat kolorea emateko. Eta diru eramateko. Ze, koloretsunago. Eta gero, erderaz erabiliko bagenu, esango nuke kolorin kolorau, gaurko hitza bukatuta dago.